Hortzadar Rekalde komiki lehiaketaren 3. aldia bete dugu aurten, jada KMK legez ezagutzen dena. Hortzadarrek duela 3 urte heldu zion euskarazko komikien lehiaketa egiteari. Eta bideo horrek onaino ekarri gaitu. Hortzadar Rekalde komiki lehiaketa honezkero badakigu hainbat jarraitzaile dituela, beraz lortu du bere publikoa, eta amaitu horretik bi hitz Ipurbeltzi buruz. 1977an hasi eta 2008an betiko amaitu zen arte, Ipurbeltz gazte eta haur askoren bidelaguna izan zen. Euskarazko produktu maite bat. Eta gaur egun ezagun egin diren idazle, marrazkirali eta sortzaile askoren agertokia izan zen. Egokia iruditu zaigu aurtengo edizioan atzera begiratzea eta gure oroimenean Ipurbeltzi tartetxo bat egitea. KMKak biltzen dituela edo uztartu nahi dituela eta uste dut aurten gero eta gehiago eta gero eta hobeto eta aurten bereziki betetzen gabiltzala edo betetzen zabiltzatela guk edatu nahi duken helburu hori ez da, sormena, artea eta euskara uztartzea, modu bizian, modu naturalean uztartzea. Eta hori izan da, eskerrak emon behar dutzenaz guztiei, izan bezalaxe, baita ere epaimai kideei, badakit, horrela esan diatela, erraza ez dela izan aurtengoa, eta zorionak irabazle. Aurten, esan dudan moduan, zaila izan da, alperatze hori, eta partekatua izango da KMK-ko saria. Bilan, nabarmendu direlako beste guztien gainetik lehenengo zortatzen da, beraz, hain zuzen, sarituak dira, Jon Mikel Udakiola, Hernaniarra, bere txolimaloagatik, eta Piedad Ortiz de Urbina, bere maitasun gozoagatik. Jon Mikel aterako da bere lankideekin. Beste saria eta berba egiteko. Eta aurten, Ipurbeltz aldizkariari ematea erabaki dugu. Arrazoiak, lehen bingenek aipatu duz batzuk, asko izan daitekez, baina gitxi batzuk aipatuko godaz. Euskal komikiaren aitzindari izatearren, ilustratzaile ugariren arrobi eta erakusleio bihurtzearen 31 urtez, eta euskarazko unibertso berriak asmatzen jakin zutelako bebai.